Iritsi daia frakanpada, frakinaren aurkako akanpada internazionala. Eta nahi duzuen lekutik jarraitu alizateko egunero kronika txikiak igotzen joango gara. Ongi etorriak, bienvenidos, welcome, bienvenu, willkommen, bueno, eta beste guztiak. One is a gun with a dart for my sweetheart. Two, only you can remove such an exile. Three, let me see what you got, what you're made of, what you're not. Four is all just a ripped and blooded claw. Is a punching fist that's within me. Hasieran egin genitu nolako hainbat topaketa eta berez guri tokatzen zitzaigun berriro beste bat antolatzea. Eta justo deitu ziguten kiriek deitu ziguten eta esan ziguten bazegoela aukera beste gauza bat egiteko pixkat internazionalagoa. Lana astuna izan da, hasieran beti hasten zara barre egiten, gero hasten zara nekatzen, pixkatzen nekatuago, gero igual ikamikak, ez dakit nekeagatik ezakitzen, eta gero berriro bueltatzen zara barre egitera. Bueno, nik uste nahiko ondo dagoela ia dena montatuta. Ikusita nola hasi den gauza eta ez dakit ilusioekin edo nik uste polita aterako dela gauza bai. Je viens de Bachenafara. J'ai parlé d'une lutte contre un projet de 2x2 voies. Eta itoizko aferari buruz eta hitz egitera etorri naiz, oso ongi hemen oso giro polita ikusten da. Oso interesgarria izan da hitzaldia, baina baita ere oso interesgarria da zuek egiten ari zareten lana. Y creo que es imprescindible y necesario conocer otras experiencias de lucha que ha habido aquí. Eta usten dut frakinekuak erakutzeko eskuela ondio badauela etorkizuna eta jentiak sinisten da bela lurrean. Venim del sur dels Països Catalans, d'Alacant, jo d'un poc més cap amunt de la Safor. I res, de moment superbé, la veritat que no ens esperaven algo tan currat ni tanta gent així implicada. I res, he vingut perquè la senyora m'ha acompanyat, que fa una xerrada el divendres de què? De soberanía tecnológica y activisme. I les dutxes fantàstiques. Per animar a la gent, doncs que ja està bé de fer acampades només per festa, que també està guai fer acampades així un poc més d'activisme i on ajuntar-se en gent prou intel·ligent i conèixer-nos tots i aprendre sobre moltes coses. Bueno hauxe izan dugu gaurko eguna, ikusi ez duten moduan oso ondo junda, eta espero dugu aste osoan zehar horrela izatea, animatu, etorri, eta espero dugu hemen ikustea elkar. Eta bueno, orain lotara juna horretik antzerki bat ikusiko dugu. Agur! Ha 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 ha!